Txingudi eskubaloi taldeeko kidekin, egonen gara gaur, denboraldia bukatu berri dute, baino ez beraien jarduna, ekainan txapelketa bat antolatu dutelako, eta beraz prestaketa lanetan daudelako. Eta horren inguruan solasteko baita, erran bezala, denboraldi ontaz solasteko ere, gaur beraikin elkartu gara hartaleku, nahi zuzen ere, Txingudi, Zubieder taldeko, entrenatzaile eta bi jokalarirekin, ez da? Oier Dorronsoro, Naia Garzia, eta Nerea Blanco. Kaixo, zer moduz? Ondo. Hemen, bukatu daia temporada, eta, komentatzearen noretzako eta, guretzako uste dut temporada oso polita deula. Hasiera batean markau genitun helburuak uste dugu bete ditugula lasai aski, eta, goren ja geratzen diren azken momentu hauek disfrutatzera. Aipatuko dugu, demoraldia bukatu berri duzuela, eta aipatu duzuen bezala, zenbait helburu lortu dituzuela, ez? Zehazki zeintzuk ziren, hasieran markatu zenituzten helburuak, eta demoraldia pasatu bezala, lortu dituzuenak edo? Helburu bezala geneukan sartzea igora fasera, zela nahiko polita jolaztea azkenean fase hori, eta lortu genuen puntu batzuekin soberan, hasi que alde hortatik nahiko pozik gaude, eta gero talde bezala pixka berria ginen, eta bere beste helburu bat zen talde izaera hori sortzea, eta talde bezala ere zerbait ere ikitzea. Lortu dugu lauzaino genuke. Ederki, jokalari berriak izan dituzue beraz aurtengo taldean, eta erran bezala ez, pixkat taldea osatu behar da ez, momentu hori, eta pixkat berriak zuen dinamikan sartu, eta dagoeneko duzuen dinamika ez pixkat agian aldatu edo. Hori egin duzu edo, normalean aurre denboraldia izaten da ez, hori egiteko pixkat momentua, eta ezakit nola moldatu zareten edo nola ikusi duzuen taldea orokorrean? Jokalari izaparte entrenatzaile ere berria izan da, así que orduan ere bai izan dugu denak ere ezagutzeko tarte hori. Eta egia da azkenean gu ere jokalari zarra garela, eta etorri diren berria eskuerikikin agurtu ditugula, eta entrenatzaileak ere nik uste gauza bera sentitu dutela, hori espero. Eta azkenean esan dinamika oso polita lortu dugula, ze ikusita hola dinan arabera ere ekiponek nahiko adin desberdina ditugu, baina egia esan denak gaztea garela oraindik, eta ulertzen gehala uste dugu baita ere, afariak ere egin ditugu, eta hori da berenan entzako. Hori da garrantzitsua ez, azkenean talde giro ona edukitzea, gero hori ere islatzen delako ez, kantxan, eta ezakit, zuen entrenatzaile berri bezala nola sentitu zaren, nola ikusi duzun hori ez, pixkat, zuk landu nahi zenun agian, hobekiago hartzen dutela, modu horrengatik edo? Temporada hasieran nik mutiak entrenatu ditut lehenago, eta oso ezberdina da neskak eta mutiak entrenatzea, ez nuen espero emesteko diferentzia, eta kostatu zitzaidan pixkat moldatzea, baina orain ja esan daiteke moldatu nahi zela eta nahiko ondo bukatu dugula. Hori helburuak lortzean ere ikusten da ez, pixka bat lortu duzuela eta hor taldea osatu duzuela elkarrekin egontzaretela. Aipatuko dugu ere, neska emakumezkoen ez, talde bat dela eskubaloian gizonak edo ikusi ditugu haunitzetan edo ez, pixkat hemen Irunen agian ere ezagunagoa dena, baina ez dakit ikusi duzuen, neskak hurbiltzen direla eskubaloira, hurbiltzen direla zuen taldera, azken aldian agian ere bazakit gehiago ere hasi diren, edo maila txikiagotan ere ikusi duzuen, badela ez, arrobi gehiago edo ez dakit hori nola ikusi duzuen, ere adibidez? Pues gu hasi ginen oso gutxi jokalari, lehenen urtean oso gutxi ginen, igual 7 jokalari 6 entrenamendutan, oso zaila izan zen hasiera, eta orain, pizkanaka, askoz gehiago gaude, eta hori nabaritzen da, emakume gehiago animatzen dira eskubaloia jolastera, eta ere bai txikietan ere bai, lehenengo hasi ginen bakarrik senior emakumeen taldea, eta orain kadete talde bat dago ere bai, eta hori, pizkanaka ikusten da emakumeak animatzen garela jolastera.
Agian hori zuen lan ona ikusita ere edo horrek laguntzen du, ez dakit, zuek ikusita partidoetan jokatzen duzuela hemen Hartalekun eta ez dakit jende hurbiltzen den zuek ikustera, baina agian horrek ere erreferente batzuk sortze ditu, ez? Eta zuek maila txikiagotan ari diren, ez? Neska horientzat ere erreferente izaten altzarete, eta horrek ere agian ikusita, neskak eskubaloian ari dira, ongi ari dira, lan ona egiten dute, horrek ere ez dakit laguntzen duen, ez? Agian jende gehiago emakumeak kasu honetan, ez? Gehiago hurbiltzera, probatzera, eskubaloia zuen klubera txikitzera, ez? Bai, nik uste tala ere, bai egia da, geroz eta jende gehiago datorrela eta probatzea nahi dula, baina aurten ikusi duguna izan da, nik ere ibiltzen naiz kadeten esken ekiportan, eta falta handia somatu dugu, orain jendeak ez du nahi, ez du nahi igual bera kirol berri batean saiatu, eta leheno igual agian eskola kirolak intaula azten ginen lehenagotik, eta gero ja engantzatzen ginen beste kirol bat egitera, baina guk ikusi duguna izan da, aurten jun izan garela eskola galdezka, jende falta zegoelako, eta norbait animatzen zen, etortzeko, ze bestela ere zegoen hainbeste jende, orduan babi badago alde batetik, baina, bilatu errezu baita ere, eta esfortzu egin barrezu ere, etortzeko, ikusteko, probatzeko, eta dena, orduan, erdizka dago, gaia, bai. Bi aldeak ere badaude, ez? Eta uste duzu, edo zer uste duzu egin daitekela, ez? Pixkat hori bultzatzeko, edo ez dakit emakume gehiago hasteko, edo probatzeko, ez? Bertzerik gabeagian horrela ere engantzatzen dira. Denetarik egin dugu, ebili gara, kartelak egiten, propaganda egiten, jungera hori eskolaz de eskola ebili ginen, bereziki kadete adina hortarte horretan. Orduan ibili gara DBH eremu horretan, ze LH-en oraindik oso txikia dira, eta esaten digute, oraindik ere ezin ditugula horrela erosi, ez? Eta orduan, hori saiatu gara denetarik, gero ere nik uste dut, aurrera goitze egingo degun torneo hontaz, txapelketa hontaz, hemen ere jende asko gerturatzen dela, eta agian hori ere izan daitekela erakargarria beste pertsona batzuk ere probatzeko. Eta niretzako nik uste garrantzitsuena dela lagunen bat edo gertuko bat azten denean eskubaloira ekartzea ere bai bere lagun horiek, ze azkenean ere bai laguna direnez, dena gero ja errexagoa da. Ederki bai horrek laguntzen du, ez? Azkenean inguruan edukitzea ezagunak eta, hortan aritzen direnak, ez? Ederki demoraldiaz edo demoraldiaren inguruko kontu ez da bukatzeko. Ez daki galdetu nahi nizuen, zeintzuk izan diren zuen aurkaririk gogorrenak, zer den agian gehien kostatu zaizuena, eta bertzalde, zer den ikusi duzuena, hobetu duzuena, eroso sentitu zaretena, ongi egin duzuena, ez dakit nola ikusi duzuen, aier? Nik esango nuke talde bezala nahiko indartsua garela, eta defentsa lanetan oso ondo biltzen garela. Zango zen niretzat gure puntu honena, baina etortzen talde bat korrika asko egiten duena, hor ditugu zailtasunak, eta trantsizio horietan baloi asko galtzen ditugu, baina bestela posizionalean nahiko indartsua gara, niretzat. Ederki, horrekin bukatuko dugu eta erran bezala ez, hasieran aipatu dugu, ekainean txapelketa bat antolatuko duzuela eta horren inguruan arituko gara. Noiz izanen da eta nola edo ze formatutan izanen da txapelketa? Ekainean izango da, 13. Amairuan, etorriko dira lau talde senior eta bi talde kadete. Lau talde senior dira Hendaia, Koraz, Durango eta Gu. Eta kadete bakarrik etorriko dira Koraz eta Txingudiko kadeteak. Eta hori dena jolastuko da hemen Hartalekun, goizea eta arratsaldean. Eta dakit, gehiago. Gero hori eguerdian gure familia guztiak ere parte hartzen dute eta prestatzen dute bazkari polit bat talde guztientzako. Orduan beraiek ere honera etortzean jolastera eskertzen diegu ez, modu batean edo bestean bazkaltzen. Eta gero arratsaldean finala eta final erdia jolasten dira. Eta egia da kadete mailan ere ez degula hola txapelketa bat egiten como tal, baina bai egia da beraiek ere jolasteko eta gustatzen zaiela ere bai jendea egotea ez ikusten eta baita ere lehen esan duguna ez, pixkat bultzatzeko adina horietan.
pentsatu genuen aukera hona izango zala kadete bat ere etortza, eta bueno, ekipo bereko bat baldin bazan, orduan denak batera etortzen zian, eta orduan hobeto, orduan aukera izan zen koraz, arabatik, así que hori. Ederki, aipatu duzu ez, zuen familiak, zuen ingurukoak ere aritzen direla pixka laguntzen ez, horrelakoetan pesatzen dut kluban ere voluntariotza lana garrantzitsua dela ez, dena aintzinera eramateko ez? Bai, azkenan gara oso klub txikia, eta orduan behar da denen parte hartzea eta denen laguntza aurrera eramateko. Ze bestela entrenatzaile lanetik hasita, beste guztitra, behar da dozein egon bar gara prest aurrera pauso bat emateko, ze bestela klubak zinko zuen aurrera jarraitu. Zakit. Hemen hartalekun ospatuko da txapelketa, eta pesatzen dut, zuek ikustera etortzeko sarrera, edo ez dakit libra den, edo... Bai, doan da sarrera, bai. Eta, aipatzeko ere bai, duela urte batzuk ere bai, bosgarren urtea da urtean egiten dugula, eta duela urte batzuk hasi zen torneoa ekipo gehiagokin, baina gero tartean, finalan tartean edo tarte txiki batean, gure ekipo inklusiboak parte hartzen zuen baitare, ze hasieran ez zeukan jokatzeko asmorik Barakalduz aparte, ez nerea? Eta orduan saiatu ginen ere bai horiek sartzen, baina orain ja beraiek taupada txapelketa eta dituzte, eta orduan, hasten dira ja beraien kabuz eta orduan sartu genituen kadeteak momentu hortan. Badituzue ez, talde guztiak badituzue lehian, talde inklusiboa ere, hori ere berezia da zuen klubean ez, ez dakit hemen inguruan, ez dago horrelakorik ez? Bai, justo, duela 2 urte 3, hasi ziren Ereintza Eskubaloi ere bai, Renterian, eta Zarauz ere bai, eta hori, aurten ja hasi gara lehenengo txapelketa, egin du liga moduko bat, hori, Barakaldo, Zarauz, Ereintza eta gu. Eta hori oso ondo junda, txapelketa, eta justo igandean dakagu Euskal Kopa, eta hori jungara oinatira, dena jolastera Euskal Kopa. Ederki, ikusten da sasoi honean zaudetela ez, talde guztiak ere demoraldia bukatzear edo ari zaretela txapelketa hori ere baduzuela begibistan. Eta ez dakit, aintzinera begira pixka bat, epe laburra edo aipatu dugu, baina epe ertain edo luzen edo helduden demoraldiari begira, ez dakit klub bezala eta gero zuen taldeak bereziki baditu zuen helburuak edo zerbait lortzeko nahia edo zakit, baduzuen burutan edo agian ez, Nik uste dut eta denak ez, uste duguna, dala kluba biziri jarraitzea ez, eta gure ekipa behintzat ere bai jarraitzea urte pare batzuk hemendik jokatzeko, eta ea kadete horiek gero haundian eukiko duten ekipun bat ere beraiek jolasteko, eta ez juteko Irundik kanpora, ez dagolako hemen jolasteko aukerarik, orduan, ez bizirautea izango litzateke gure nahia. Hori da. Listo, horrekin geldituko gara, ezakit zerbait gehiago gehitu nahi duzuen? Ederki. Horrela, mila esker, Hirukote gurekin izateagatik, eta zorte hon ere ekainan izanen duzuen txapelketa horretan, eta animatuko dugu jendea ere, hurbiltzera zuek animatzera. Eskerrik asko. Mila esker.